Horengoz, eh ausiak epaiak lagadu Iñaki Arriola eta oraingo 7 marratu nahi dugu eh, bere garaian aforatu bezala egon zelako baina iragarri egiten dugu egin nahi dugu gure abokatuek bere imputazioa eskatuko dutela eh, ontarako. Eh, zein da Iñaki Arriolak duen sinesgarritasuna Jon Peliori hori diputatuaren reprobazioa eskatzeko bere Eusko Jarlaritzako kontzailari garaian e, Tribunal Basko de Kuentasek AHT-eren hauzian e, irregulartasunak e, topatu zituen ean. Eibarko herria ordezkatzen jarraitzeko zilegetasuna galdu du Miguel de los Toios jaunak. E, dimisioa eman behar du eta e, zenbat eta lehenago hobe. Eibar ezin e, e, dugu egoera, egoera hau jasan eta Miguel de los Toios jaunak mesez alde batera egin eta dimisioa orain.